Iaz piluan, zer gertatzen dan. Oiga! Gero pasatuko dizute handia, ere. Zuke ekidu zuantzea? Zori, orain utzi ederri, Ainoa. Beste minutu eta pasa. Begira zer gertatu zaion izan hori. Ia? Begira, hemen argia daukat hori? Oso, izan. Begira lurrean ere. Karo. Eitu. Zer jarriko diozu, Odin? Bai! Eta orain, urbildu orain? Urbildu? Orain zer ere be? Bai! Ez ikusten! Orain ez da ikusten argia. Zer egingo dugu? Zabaldu? Zori. Ez da ikusten, zer gertatu da? Ederrek egin du aurkikuntza bat. Bai, egin du. Urruntzen duenean handiagoa da handia. Eta urruntzen duenean zorora txikiagoa da. Eta ja, izten badu, desagertzen da. Ainoa, ja. Orain ederri pasa. Eman ederri. Itxaron Rijana. Begira. Ainoa.
eman rijanari, zederek badauka. Eman jozu. Hori da, hori egin du aurkikuntza, hori egin du ederreki, eder, azaldu, azaldu. Oso ondo.